Arrastoa, jaio berri den mugimendu zabala da. Herritar ororentzat animalien askatasuna defendatzeko gonbidapena. Gure asmoa, astoproben gaia gizarteratzea eta eztabaida piztea da. Erabat errotuta eta normalizatuta dagoen gai bat delako. Pozik gaude, eztabaida hau piztu delako dagoeneko. Baina ez da nahikoa, laukatu, edo esan da, lau asto gaude bakarrik animaliak defendatzen. Guk egin dugu egin beharrekoa, eta bagoaz. Ez dugulako ikuskizun honen konplize izan nahi. Eta hori da gaur guztiok egin dezakegun hoberena. Astoprobei bizkarra eman. Apusturik ez egin. Eta gaur ez, baina bihar bai. Eztabaida hau herri osora zabalduko dugu. Kontzientziatu, asamblea irekiak deitu eta erabakiak hartu.